hemen lasaitasuna, ez? Bai, lasaitasuna da importantena. Umiakin eta hemen bizitza egoten da, dako parke hau. Bai, hemen udan, giro oso ona dago. Eta gero, zela bertan daukugun erosketak iteko dia, dauzkagun hor paradak, autobusanak, azkenian... Bai, gaude... Gauz hemen, lasai, aldatu, hori, pixkat, horbegozok, botatzen dauen zikinkeria, zarata... Gainera hemen nik oso ikusten da, fatxadak, alde honetan, daude, nahiko garbi, nahiko garbi. Gero, bestaldean, nabaritzen da... Hori ez, bidea bedauela hemen dizartuta, eta bide honekin azkenian arrisku pixkat egoten dala usua, baina bestela. Eman digu pixkat bidea ez, udaletxeakin lanian egoteko, eta gure kezkako nun argitu, Eta konfiantza behaekin. Bai, konfiantza puntu baia, zira jenti hartzen udaletxeak. Jendea ja guri esan digu ze dago gaizki, ze dago ondo, gero gu udaletxeak joaten, eta parke hau dago orain dago oso ondo, eta da hori esker. Bai. Hau da konpondu du, Bai, eskatu zian hemen hori arrisak eta pixka lehuntzia, banku hauneik ipintziak harri gainean, jente nauziak, karo harri horre berotasuna muten da. Negu hola hotzaiten dagoenean, orduan danak egoten ginen hor. Udan, parkean, giro oso dago, gainera herritik jende asko etortzen da hemen. Parkean, azte burua igual jende asko egoten da. Bai. Udan, afari asko egin dugu, eta dago familiarra. Bai, lehen hori jaixape ospatzen zian hemen, ume gehiago zen. Bai eguen beste bizitza igual dinamikoa, baina, oin berriro hasi da. Umiape hasi dia hemen egoten, eta hasi da pitin bat bisiketan ausua.